hastea. Bueno, egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Ordiziko Euskal Jaietako azoka bereziaren eta Euskal Jaien inguruko berri emateko etorri zeatelako. Orain dela aste bete izan genuen beste prentsaurreko bat, atzo Legazpin ospatu zen Artzain egunaren inguruko berri emateko, eta gaur Ordiziko azoka bereziaren eta gazta lehiaketaren inguruko berri emateko konbokatu edo deitu dizuegu. Eta lehengo astean esaten nuen bezala, hemen ospatzea gurutzako ohore bat da, eta neurri batean artzaintzari eta lehen sektoreari eman nahi zaion garrantziaren adierazle izan nahi du, ez? Bueno, nik jende desente gaude, honen inguruan azalpenak emateko eta aurkeztuko dizkitzuet, alde batetik Bitxorroz, Eusko Jaurlaritzako nekazaritza eta arrantza sailburu ordea, arrantza eta elikagaien politikako sailburu ordea, Jose Miguel Santamaria Ortiziko alkatea, Ramon Roteta, sukaldari eta biharren epaimaikide izango dana, Miriam Molina, Idiazabal jatorri izendapeneko arduraduna edo gerentea, eta Mikel Insausti Kutxa Fundazioko ordezkaria. Eta nik uste dut, gero mezu bat edo botako dut, emango dut, baina nik uste dut zuzenean hitza Jose Miguel Santamaria alkateari ematea dela, bizka bat biharrez asteazkeneko ekitaldiaren inguruko berri emateko. Josemi? Eskerrik asko. Egunon guztioi. Nahiz eta gaur Euskal Jaien egun nagusia aurkeztea etorri, esan behar dagoena da Euskal Jaiak jasita darela. Berez, aurreko asteburuan, larunbate igandean, izan ditugu baita hainbat ekintza eta ekitaldi orrizarrak eta orrizarrak ez direnentzat ere baita disfrutatu ahal izateko. Inglesez hasi nahi dut, urtean zehar jas izan dugun bisitari baten hitzekin. Eta hau da zuzen ere, Gastronomic Paradise is found every Wednesday in Ordizia. Asteazkenero, paraiso bat aurkituko dugu Ordizian. Eta hau da zuzen ere, turismo ikuspuntutik baita nabarmendu nahi duguna. Azkenean Ordizia eta azoka bat izanik, Goierri turismoaren artzetako bat hau da azoka, bestea Idiazabal Gazta izanik, noski bere protagonismo baita izango du asteazken honetan. Ordiziko jaietan, egun nagusia asteazken izanik, lehen sektorearen erakusleio izan nahi du. Eta erakusleio bezala, guztiokin nahi dugu baita partekatu. Aipatu, egun hauetan sektorea baita gorepatzeko erabiltzen dugula. Ez asteazkeneroko lana, baizik eta egun hauek erabiltzen ditugula baita gorepatzeko eta gogoratzeko sektoreak duen garrantzia. Nahiz eta txikia izan ekonomikoki, honek duen proiekzioa baita nabarmen eta handia izanik. Eta balioen artean, nik uste sektorea eta ganauzale, nekazari eta sektorean eta lanean dauden diharduten pertsona guztien lanaren dignifikazioa nahi dugula baita erakutsi, asteazken honetan. Eta atzean dagoen guztia, eta hau da hain zuzen ere naturaren balioa. Balio ekonomikoa eta horretarako baita behar dugun baita beranaldi aldaketa. Sektorearen profesionalizazioa ere baita, nik uste esan beharrekoa dago, eta lehen erratutako turismo erakarretasun hau. Baina guzti hau ez du ezertarako balio, gutako bakoitzak keinu bat egiten zadu. Eta hau da, hain zuzen ere, erostea. Bai gazta edo bai bertako edozein kalitatezko produktua. Eta hori da nik uste gaur zabaldu behar dugun baita mezutako bat. Honek duen garrantzia. Gazta, edozein fruta, barazki edo erostearen duen garrantzia. Eta guzti hau horrela izateko,
zorionez, erakundeen aldetik laguntza eta babesa dugu. Ez bakarrik sektorearekiko, baizik eta baita gu bezalako herrietako aurrako azokak edo antolatzen ditugulako. Bai Forundia eta bai Eusko Jaurlaritza, gure atzetik daude, sektoren atzetik dare, guztia bultzatzen, baino esan bezala eroslea da azkenen garrantzia edo protagonista duenetako bat. Eta bukatzeko, aipatu azokan egunean zehar izango ditugula, hainbat ekintza eta ekitaldi, lehen sektorekin esandako guztiabek garrantzia izanik, bai gaztara, ganadu, fruta, barazki, lumagorri eta pertsukoen erakusketa lehiaketak izanik, baina arratsaldean edo guardian gazta Jesus lehiaketaren ondoren izango dula baita beste momentu magiko bat, eta hori da, zuzen ere baita, jakitea zein dan hartzai irabazlea, zein dan gazta honena, eta noski gero ondoren datorren enkantea. Eta arratsaldean, kirolarekin eta parte ludikoarekin jarrituko dugu. Eskupilotako partiduak izango ditugu eta gero baita herri kirolak baita jaialdia izanik. Eta bihar arratsaldean ere, nik uste baita egun garrantzitsu eta politak dugula, azkenen belaunaldien arteko gastronomi lehiaketarekin, lehen odolkiarekin, eta bintzat Ordiziarrok oso maita dugun eguna izanik hau baita manen nuke aipatu. Eta gero asteburura begira, umeentzat, izango ditugu hainbat parke edo jolas guneak, eta gero kale jirak eta Sagardo festa ere baita izango da protagonista datorren asteburuan. Brevemente, comentar que Ordizia se convierte en un paraíso todos los miércoles, y este miércoles queremos de alguna manera aprovecharlo para poder reforzar lo que es la dignificación de lo que es el sector. Yo creo que día a día, y gracias a la colaboración de instituciones, estamos reforzando y ayudando al relevo generacional y a conseguir a dignificar una profesión que, por pequeño que sea la importancia económica, no deja de ser importante por todas las facetas que tiene entre sí, desde la parte turística, la parte, por supuesto, de conservación del medio natural, que es también muy importante, y para ello es importante el relevo generacional, y la parte económica por todo lo que detrás tiene en sí. Pero todo esto, para poder ser realidad, hace falta que todos tengamos un gesto sencillo y simple, como es la compra de un producto local y cercano, como es el producto del baserritarra. Y para ello tendremos una exposición importante, como todos los miércoles en Ordizia, y queremos invitar a todos los visitantes a que vengan a Ordizia a conocer no solo Ordizia, sino también, como no, a poder ejercer ese gesto de la compra importante por el valor que tiene. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Josemi, eta berak aipatu duen bezala, egun horretako datorren asteazkeneko ekitaldi edo ekintza desberdinen artean garrantzitsuenetako bat edo garrantzitsuena ez esateagatikan gazta edo bintzat oihartzun gehiena daukana gazta lehiaketarena da, eta nik uste horren inguruko azalpenak emateko zein hobe Miriam Molina Idiazabal jatorri izendapeneko gerentea baino. Eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko guztioi gaur etortzeagatik eta urtero hori etortzeagatik eta beti pendiente egoteagatik zer gertatzen den Ordizin eta zer gertatzen den urtean zehar gazta munduan edo Idiazabal gazta munduan. Eskerrik asko baita ere nerekin eserita zaudeten erakunde guztiei eta pertsona guztiei, eta nola ez bete gustatzen zait eskerrak berezik ematia Ordiziko kofradiari, ez bakarrik lehiaketa handi hau antolakuntzagatik, baino urtean zehar bai merkatua eta bai beste egun bereziak badaude Ordizin ospatzen, guretzako oso importantiak eta garrantzitsuak direnez. Hau guretzat edo sektorentzat hau egun importantena da.
urtean zehar, haientzat oso garrantzitsua da ara jutia, hortizin egotia, eta zer gertatzen den lehiaketan jakitea, eta gaur goizen badaude danak urduri ja, gazta prestatzen, gazta geratzen abertzen lotea eraman, gazta eraman, eta horrek, ekartzen do ilusio hori, eta bultzatzen do daukaten ilusioa, eta hori oso importantea da guretzat. Ohitura denez, normalian prentza horreko honetan ematen ditugu Idiazabal denominazioko datuak, produzio datuak, eta badaukazue hortik sartuta txostenian, baina komentatu nahi nun bai 2014 urtetik ekoiztutako gazta kopurua igotzen ari dira. Aurreko urteetan goratzen baduzue jaitsiera bat izan zen, eta azken urteetan pizkanaka gora jotzen gara berriro, eta aurten oraindik datu guztiak kanpainaz da bukatu eta datu guztiak ez ditugu, baina peskate orain arte ikusten dana da gutxi gora bera berdina izango dela eta edo pizkat gorago joango dela, bai? Espero dugu gutxi gora bera 1350 tona inguru izatea kanpaina hontan. Bestaldetik, gaztendegi kopurua ikusten duzuen modu baita ere txostenean pizkanaka gorantz mantentzen da, eta kanpaina honetan 122 gaztendegi esan ditugu izendapenean sartuta, 22 Araban, 17 Bizkaian, 52 Gipuzkoan eta 31 Nafarroan. Eta gutxi gora bera, azken urteetan bezala, kanpaina honetako Idiazabaleko espenaren erdia, gutxi gora bera hartzaiek egiten dute, haien esnearekin, gutxi gora bera erdia hor dabil. Kantitatea ez da gauza importantia bakarra, eta horregatik oraindik gauza asko indartzeko daue, eta hor dago gure helburuna nagusietariko bat, sektore errenta eta egonkortasuna sendotzen jarraitzen, bai? Eta, besterik, nik uste hori importantea dela datorren, asteazkenen Ordiziko kaleak hartzain gaztagileek hartuko dituztela, eta komunikabideetan baita ere protagonista izango die, haien lekue izango dute behintzat egun baten, eta gizartean toki txiki bat hori baita ere hartzen dugu egun horretan haientzat, eta importantia dira errentak, baina baita ere haien lekua izatia eta presente izatia, ez bakarrik asteazken honetan, baina urtean zehar, baina hori horregatik politena netza da kontaktu hori sortzia haiekin, haiek azaltzen digute edozein momentuan nolakoa dan haien bizimoduak, eta horrekin gertu izatia oso importantia da guretzat, haien baloria emateko. Horregatik, etor zaitezte eta disfrutau, hori oso erresa da Ordizin disfrutatzea, así que horregongo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko Miriam, eta en resumido, dar las gracias a todos vosotros y a los que están en la mesa conmigo, a todas las instituciones y personas que ponen su trabajo. Especialmente quiero citar a la Cofradía de Ordicia, que es la que es protagonista y está detrás prácticamente de cada uno de los detalles de la organización de lo que es el concurso, que es la parte igual más, como hemos dicho, que más famosa o que más presencia tiene en medios de este Día Grande de Ordicia. Comentaros la importancia que tiene para el sector el reivindicar, vamos a decir, su sitio en las calles y plazas y en los medios de comunicación de una manera tan protagonista en este día. Ahora os voy a hablar de cifras. Las cifras son importantes, la renta es muy importante, es básico para poder continuar, pero es muy importante también ese reconocimiento, ese conocimiento y ese sentir cerca de la sociedad o esa reivindicación de su espacio. En cuanto a las cifras de producción de la denominación de origen durante esta campaña, que siempre nos adelantamos un poco porque la campaña no está terminada y entonces es una previsión, no son datos exactos, pero desde 2014
poco a poco está dándose un incremento de la producción considerable. Los años anteriores habían sido complicados por efecto de la crisis y este año también, pues bueno, esperamos más o menos la misma producción. Si hay una subida será pequeñita, pero bueno, en torno a 1.350 toneladas estaremos en la producción total de la denominación de origen. El número de queserías también va aumentándose poco a poco, 122 han estado certificando productos este año, esta campaña en la denominación de origen. Y bueno, pues como decía antes, pues no es solo importante las cifras, que siempre son un poco el síntoma de que la cosa va bien, efectivamente, pero bueno, también que luego pues esta viabilidad económica se sujete en el tiempo y sea sostenible, ¿no? Es nuestra responsabilidad, esto que hemos heredado de hace siglos, pues proyectarlo hacia un futuro en buenas condiciones. Y bueno, nada más, invitar a todo el mundo a disfrutar, a acercarse, a aprovechar que tenemos a las productoras y a los productores para poderles preguntar y que van a estar siempre disponibles para contarnos lo que requieran. Está sin cerrar del todo, más que nada porque esta tarde es cuando el comité de calidad se reúne y bueno, pues tiene que hacer la revisión y el cumplimiento de todos los requisitos de cada una de las piezas presentadas. Entonces, bueno, pues hasta que no termina la reunión de esta noche, voy a decir, porque solemos terminar tarde, pues realmente no se sabe exactamente. Más o menos esperamos por la preinscripción aproximadamente como otros años, 4 o 5 quesos arriba o abajo con respecto al año pasado. Que fueron el año pasado 60, sí, yo creo que entre 55 y 60 andarán. Por el número de prescripciones, más o menos parece llevar la misma línea. Hori, bai. Bueno, oraindik ez daukagu datuak itxiak, zen, bueno, pues oain precisamente atxalde hontan elkartzen da kalidadeko komite bat, eta horre begiratzen dugu, konprobatzen dugu bete behar guztiak betetzen direla, gaztak onartzeko, baina gutxi gora beraz pedia pasaden urtean modun 45, 50 gazten gutxi gora bera. Zer? Bai, barkatu, 55, Bueno, eskerrik asko Miriam, eta, bueno, Euskaldunok badegu fama ekoizle onak gehala, baina saltzaile ez hainonak. Nik uste dut baserriko produktuen eta gaztaren inguruan behintzat salmenta horretan norbaitek lagundu baldin badigu eta enbajadore onak izan baldin badira sukaldariak izan diala, gastronomi mundu izan dela, eta horregatik handaukogu hemen Ramon Roteta sukaldaria eta asteazkenean epaimaiko kide izango dena. Zure da hitza. Pentsatu, gaurko egunean ze importantzia dakan ondo jatea. Osasun aldetikan, eta gero, gure herria bezala imagena, prestigio bezala. Jendia honea etortzen da konfiantzakin. Bai, arreindait batea, o bai baserria batea, o bai sukaldea klasikoa, o bai sukaldea berria itea. Jendia etortzen da konfiantza dalako. Eta ez da bakarra konfiantza hori sukalde gaina, da pertsona bezala baita ere. Gauza eusko guk gaurko egunean nahastu mundua da oso nahastua kulturakin eta hitzakin, eta jendia leheno igual bildurra gehiago esango zuen honea etortzeko. Jendia etortzen da, guri gehiago ezagutzen dugu, eta jendia gelditzen da harritua. Zer desberdinakean, beste kulturakin, eta beste aldetikan ere gerritzen die harrituta gure klasea. Identitatea eta klasea. Eta hitzak ze importantzia duen guk hitz egiten digunean. Eta hori guetzako ematen dugu ze bidia hartu behar duen. Nor gera eta nora nahi digun jun, gu garan bezalakin. Eta gaztan da beste puntxo bat oso importantea. Zergatik, loroko produktuakin linea bat hartu eta beti urtea pasatuta urteak aurrea eta beti gauzak ondo egiten eta kalidadea ematen eta garantia. Eta hau da, prestigio bat eman dizute. Produktu bateri prestigio bat eman dut.
Eta hori, poliki, pues, guk ez da Bilbaokoak, baina mundu guztiak, ikusiko du gaztan asuntuakin, omen puntu bat bai dela. Eta ondo itea gauzak oso importantia da. Nosotros que estamos muy en contacto con el caprichoso, con el que oye de nuestra cocina, de nuestra cultura, y ahora estamos en un momento en el que va a venir mucha gente, y a esa gente tiene un poder adquisitivo y tiene una gran curiosidad de conocernos, sobre todo bajo el punto de vista gastronómico, porque el comer bien es uno de los placeres que ofrece la vida, y la gente, pues el que tiene esa cualidad de disfrutar de una necesidad que es comer, hacerlo placer, pues nosotros somos un punto de referencia en el mundo, porque somos una gastronomía completa. Hay otras gastronomías que han estado delante nuestra, pero en los diferentes apartados que tiene la gastronomía, por ejemplo en el pescado, hay pocas culturas que están por delante nuestro. Entonces, la credibilidad, la confianza, la salud, la alimentación, que tenemos que comer por necesidad, pero comer bien es un placer. Y eso es inteligencia y es salud. Y eso es una imagen muy importante que tenemos que dar de nuestro país. Eskerrik asko, Ramon. Eta guzti honetan baita ere ezinbesteko laguntza ematen duten bi erakunderen aurkezpena orain, lehendabizien Mikel Intxaustien Kutxa Fundazioak, nik uste dute kutxak bere traiektoria ikusita sektorearekiko ekidun gertutasun eta babes hori eskertzekoa dela, eta zure aditza, Mikel. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, esan dezun bezala, kutxan urte asko daramagu Euskal Jaien azoka berezia hau babesten, egun benetan berezia, ezagutzen ez dezutena merezi du, ordizira gerturatzea asteazkenian. Eta, bueno, espero du datuzen urtetan ere bai, bide lagun, babesle izaten jarraituko dugula. Bueno, lehen sektorarekiko babesa eta laguntza kutxan ez da berria. Bi modutan egin izan dugu historikoki laguntza hau, bata proiektu propioen bidez, eta bigarrenez ere, besteen proiektuei ere, bultzada, babesa, laguntza emanez. Proiektu propioen artean, aipatzea Zabalegi finka, suposatu zuen hamarkada askotan, azken urteotan, ekogune proiektuan transformatu dana, baino alde batea utzi gabe ere lehen sektorearekiko arreta, ez? Bertan baratzak dazkagu, oain abeletxe bat sortzen nahi geha, baserriko animaliekin. Gaur goizean honea torre aurretikan bertako langilea porretan dago eta han izan naiz ikuluan, aberei jaten ematen. Eta pixka proiektu propioen bidez, balioan jartzen saiatzen geha, balkatiak esan duen zerbait, ez? Garaiko produktuak konsumitzeko garrantzia. Duela urte bat edo sortu genuen app bat, eta gonbidatzen zaituzte deskargatzea, garaikoa tekleatu zuen mugikorretan, eta bertan ikusi ahal izango duzue hilabete hemen gure lurralde honetan, Gipuzkoan eta bai Euskadin, ze produktu dian garaikoak, ez? Eta horrekin nahi izan dugu ere, nolabait lehen sektoreari bultzada eman eta kontsumitzailea sentsibilizatu, ez? Garaiko produktuekin. Eta bukatzeko, baita proiektu propioa garatzeaz gain, laguntza eman izan diogu historikoki sektore honi. Azkeneko 2 urtetan Kutxa Fundazioak deialdi ireki bat ateratzen du, 3. erakundeen proiektuak babesteko, eta lehen sektoreko proiektuak ere aurkeztu izan dira eta babestu egiten dira. Eta, datozen urtetan asmoa da, laguntza deialdi hau irekita mantentzea eta sektoreari laguntza ematen jarraitzea. Erderaz labur, simplemente invitaros a que acudáis a este día tan importante en Ordizia. Si no habéis estado, realmente merece la pena acercaros. Kutxa y últimamente Kutxa Fundazioa
pues ha sido compañero de viaje de este día especial de las Euskal Jaiak de Ordizia y esperamos que en los próximos años también pues poder acompañarlos. Es un sector, el primer sector que no se nos hace ajeno a la Fundación, a Kutxa. Durante muchos años se ha apoyado esta feria y muchos otros proyectos, tanto proyectos propios como apoya proyectos del primer sector y bueno, pues en el futuro esperamos seguir manteniendo esta línea en la medida que podamos. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel, eta bukatzeko hitza emango diogu Bittor Oroz Eusko Jaurlaritzako sailburu ordeari. Esker, Xabier, nik oso motz hiru mezu bakarrik ez, lehenik eta behin, nik uste, egunotan tokantzaigula eskerrak ematea guztio posiblekin duten guztiei, ez? Alde batetik kofradiak bai festa hontako eta bai orokorrean urtean zer egiten ekintza eskerga horrek nola bai lortzen du gure gazta eta gure produktua posizionatzea. Ez dugu aztu behar produktua ez baldin badugu posizionatzen atzetik duen kateo balio osoa etenda gelditzen dela, eta orduan beraiek egiten duten lana urtean zehar nik uste goraipatzekoa dela, eta nola ez udalak egiten duen esfuerzoa, egun berezi hau urtero atatzen den bezala oso ondo atatzeko eskertu beharrekoa da, eta benetan garrantzi eman behar diogu ez dalako erresa, ez? Eta nola ez, egun hau hola atatzeko inguruan ibiltzen diren erakunde guztiei, eta aztu gabe sukaldariak, ez? Sukaldariak egiten duten lana gure produktua posizionatzen eta kanpora irudi hori ematen oso importantea da. Hala eta guztiz, feria izaten da egun honetan oso berezia, baino jendeari gogoratu hartzaio, nahi baldin badegu hain berezia den komerzializazio modu hori mantentzea, erabilin behar dela. Ferietara joan egin behar dugu. Daukagu altxor bat, Euskadi momentu honetan, eta lotu nahi dut, ehun hortako ekintzarekin, kontutan izan altxor hori mantentzen nahi baldin badegu, erabilin behar dela. Eta benetan dugun sortea Euskadin dauzkegun bezalako ferik eta izateko, horiek mantentze aldea, benetan jenderi eskatu, horiek erabili ditzala, etorkizuna izan dezaten. Bigarren azan, esatea, benetan sektorea ez dagoela goela txarrean, dauzkegun datuk eta lehen jatorri izendapeneko gerenteak eman dituen datuak positiboak dira oso. 2010an lur jo zuen, gutxi gora bera, 1.000.000 kiloko ekoizpenetik bera jetxi zen. Hoi berreskuratu egin da, ia 1.000.000 eta 200 kilo izan ziren bere momentuan topea eta hortik oso gertu gaude. Horrek esan nahi du jendeak ekoiztu egiten duela eta horrek esan nahi du badagoela releborako eta rentabilidade bat atzetik. Eta sektoreak etorkizuna izango baldin badu releboa behar du. Eta releboa izateko bi gauza beharrezkoa dira. Dia rentabilidade ekonomikoa eta prestigio soziala. Eta sektore bat egon baldin bada, prestigio soziala azken urtetan egin da lanagatio, eta sektoreak egin duen lanagatio, eta sektorearen inguruan dauden erakundeak egin duten lanagatio, prestigio hori berreskuratu baldin badu, izan da hartzantzarena. Eta hartzantzak produktuarekin lortu du, benetan prestigio hori lortzea. Eta badirudi, errentagarritasuna ere, badagukagala, gazta ekoizpena urtetik urtera gora doalako, eta azken finean, prestigio hori ikusten dugu produktuan, eta ikusten dugu ehun honek daukan balio atributo horietan. Orduan, zorion du sektoreari azken urtetan, lehen Mirianek eman dituen datukatio, esplotazio kopurua pixkanaka baino gora dijo, ekoizpen kopurua ere pixkanaka baino gora dijo, eta kontutan izan milioi kilotik bera jetxitzela guain dela 6 urte, eta hori berreskuratu egin dela, eta hori nik uste aipatzekoa dela. Eta azkenik baliokatea. Baliokatea oso garrantzitsua da, baliokatean danok dugun zeregina handia da, eta hau ondo gutxi gora ondo funtzionatzen nahi baldin bada, ez da gehiegi esateik, ondo esateik, baina ondo funtzionatzen nahi baldin bada, da baliokateak ondo funtzionatzen duelako. Ekoizpenetik hasi, eraldaketa, distribuzioa, merkaturatzea, feriak, udalak, gastronomia, gure sukaldariek duten eragina momentu honetan oso handia da, guzti horrek ondo funtzionatzen badu, kofradiak egiten duen lana, guzti horrek funtzionatu behar du erreleju bate bezala, engranajek oso ondo engranatuta. Eta zorionez, nik uste nahiko ondo engranatuta funtzionatzen ditula, eta horrek egiten du, momentu honetan daukeun egoera hau eukitzea, eta nik uste hori aipatzekoa dela baita, mantentzen jakin dezagun danon artean. Bueno, decías, quería solamente 3 mensajes rápidos. El primer mensaje es agradecer tanto a la cofradía el trabajo que hace para esta feria en concreto y en general el trabajo que hace todos los años, al ayuntamiento, porque ha convertido además esto en una feria muy especial y como no, a todos los agentes que participan en la creación de esa feria, Kutxa, la denominación de origen, el sector, nuestros cocineros, es decir, existen muchísimas sinergias que hacen que este día sea muy especial y sea un día muy beneficioso para nuestro sector primario. Segundo lugar, analizar un poco los datos que nos daba Miriam Molina, la gerente de la denominación de origen, y decir que realmente se ha recuperado
desde el 2010, que fue la producción más baja que ha habido en la historia del Idiazábal, que bajó del 1.000.000 de kilos, se ha recuperado 1.350.000 kilos, que es un dato positivo, muy positivo, porque quiere decir que realmente existe un aumento en la producción de kilos, existe un aumento en el número de explotaciones, aunque sea pequeño, y eso quiere decir que realmente el sector tiene que tener rentabilidad para que esos números vayan aumentando. Y realmente, si este sector tiene que tener futuro, tiene que tener dos cosas: tiene que tener rentabilidad económica y tiene que tener prestigio social. Y afortunadamente, con acciones como esta feria y con el trabajo que ha hecho tanto el sector como los agentes que hay en torno al sector, realmente se ha conseguido que sea un sector que haya recuperado mucho prestigio social en los últimos años y parece que también rentabilidad, con lo cual cada vez vemos que por lo menos es un subsector que va a tener un futuro, ¿no? Y eso es algo que nos alegra sobre medida. Y por último, me decía que realmente la clave del trabajo de la cadena de valor es fundamental, que toda la cadena funcione como un reloj bien engrasado, con los engranajes bien ajustados, donde el sector productor, la transformación, la distribución, la comercialización, los cocineros, las instituciones, la cofradía, los diferentes agentes, los medios de comunicación, es decir, que todos trabajemos de forma muy coordinada para que realmente el sector tenga futuro, es fundamental. Y también decía en el punto anterior que más allá de la feria especial, que es un día muy especial, si queremos tener y seguir manteniendo un sistema de comercialización tan importante, tan bonito, un tesoro que tenemos, que son las ferias, los mercados de los pueblos, realmente tenemos que utilizarlos para poder seguir manteniendo en el futuro ese sistema de comercialización tan nuestro y que tanto acerca al consumidor al productor. Besterik ez, eta mila esker, eta bueno, zorteriko bena, azteitzen derako. Eskerrik asko Bittor, eta bueno, orain zuen adaitza, zalantzak eta gauzak argitu nahi baldin badituzue. Galderarik? Baldintza modun ez da beste, ez dira gauzak aldatzen hori bete beharretan. Gauza bada, beti da nik kofradia, beti egon da, kezkatu da hobetzeko, muy pioneros, erabiltzen dagoen erraminda guztiak, konkurtsoaren seriotasuna eta kontrolak horri izateko. Orduan, oain arte egindako kontrolak horiek egingo ditugu, eta gaur arratsaldean egingo ditugu, eta beti bezala egingo ditugu. Eta horre kalidadeko komitean parte hartzen dute foru aldundiak eta danak, eta horiek kontrolatzen dute primeran ze arrasakoak diren hartaldiak eta danak. Eta oain arte modun egingo dugu. Baino, behin aukera badagoela, zehoz sortzen bada, hor badagoela teknika bat, kasu honetan ADN-kua, baina beste analizei mota edarenez, eta hor normalean ez egon zartuta hori arodietan, aukera bat zehoz sortzen bada erabiltzeko, baino gehienetan oain arte egin dugun modun, ez daukagu inongo dudarik, ea behar diren baldintzak betetzen diren, ala ez. Zen hor erakunde desberdinak parte hartzen dugu komite horretan, bai Ertzegazta, bai Foru Aldundia, bai gobernua, bai denominaziokoak, eta bete behar guzti horiek urtean zer kontrolatzen ditugu, eta ez dago kaskarik. Baina, hor... Gaztaren batekin edo duda baldin badago, baldintzak betetzen dituen edo ez, kasu hortan, egingo litzateke... Ezeo ze arrarua sortzen bada, eta seguramente hori ez da gertatuko, baina hor badago aukera bat, eta hori idatzi behar zan, nahi baitara jakiteko, gazta bat orkesten baduzu, aukera hori egiteko bada, eta haiek onartzen dute hori horrela izan laikela, baina, bai. Beste hobekuntza bat zartzagatik eta hori, eta seriotasun hori dana, dagoen tresna guztiak erabiltzeko behar badira. Pentsa guleaketak prestigio handia dula, eta horregatik beti Gaztaren kofradia beti ondala horratzetik, guzti horren kezka izanik, bermeak edo
egin izateko, eta berez kalitate komitea ere baita horrela sortu zen, eta hortik aurrea horrelako ekimenak baita bultzatuko dira kofradien aldetik. Nik uste dut, orokorrean jaurlaritzatik bultzatzen da, bai ADN teknologia erabiltzea ziurtagiri horiek bermatzeko orokorrean, ez da bakarrik gaztan gaien. Adibidez, arrainetan ere badago garapen bat, eta hori garatu zen, eta nik uste dut aplikazio, lehenengotako aplikazioa dela gaztan, hau egiten dena, baina berme handiago amatea, ez kasoik, ez zalantzarik dagoelako, ez baizik, eta hor sortzen den, eta garatzen den teknologia bati erabilpena ematen zaiolako, ez? Eta urtetik urtea gehiago ikusiko dugu, azken urteetan bai eman du evoluzio handi bat, ADN analitikak eta orain gaina nahiko komilarten modukoak dira, ez da lehen bezala oso garestiak zirela, baizik eta gaur egun oso modukoak dira, eta adibidez erabiltzen ditugu Eusko Label animalien trazabilidadea egiteko. Zuk jakin dezakezu, xerra bat, ze animalina den analisi bat egin da. Orduan duzu, ADN hori gordeta eta sekuentziatua duzu hiltegian, eta gero hartzen duzu lagin bat karnizeri batetik, eta dakizu ze animalina den espreski, ez? Ze animalina, ez telotetako aizkita, justu ze animalina. Eta hori dago, baita bai arraiarekin eta bai gaztarekin garatua, eta nik uste dut erabilpen bat ematen zaiola azken urtetan garatu denagatik. Baina orokorrean garatu da, ez da zalantza berezirik dagoelako sektore honetan konkretuki, eta nik uste dut, seriotasun atal bat, Ramonek aipatzen duen seriotasun urtean, nik uste dut ere segurtasun hori bermatzeko dela, nik uste dut gero ADN froga horrek bai bermatuko duela formatoak aldatzea adibidez, ez? Gaur egun, zuk hau dakizu etiketa bat kaseinako seilu bat duelako, baina gero hau lontxatuta edo raiatuta baldin badago, etorkizunea behi da, ADN lagin batekin jarri dezakezu seilua, zatik egin dezakezu frogapena ondorengoa, ez? Orduan, baditu ondoren izango ditu beste desarrollo batzuk etorkizunea behi da, baina bermatzeko ez zalantzari dagoelako. Nik hori argitu nahi nuen dalako orokorren garatu den teknologia baten da aplikazio konkreto bat, eta lehenengotakoa, ordiziko feri honetan egingo dena. Beste galderarik? Nik bukatzeko mezutxo bat beste eman nahi nuke. Beira, nik uste dela azken baten hemen esan dian egin dian hausnarketa eta reflexioan laburpentsu bat bezala, ez? Entzun izan dugu askotan hiri handitan eta norbaiti aurrei edo esan izan diotenean oilesko bat edo dibujatzeko plastikoa bilduta dibujatzen dutela, eta gazta ere hemen kajan sartuta ekarri dugu, eta nik ez nukena nahiko, eta nik uste dut Ordiziko azokak arrisku puntu bat ere badaukala, folklore hutsean gelditzeko, ez da, eta nik uste dut hemenengo mezuak izan direla justu zentzu horretan, ez? Garrantzitsua dela ikustea, hau ez dela zerutik mana bezala erortzen, baizik, eta hemen atzetikan egundoko lana dagola, eta hemen gauden erakunde desberdinok lan horren alde burrukatzen eta ahaleginak egiten eta zerbitzuk eskaintzen nahi gehala, ez? Hartzaioik bizi baldintzak egoki behar dituzte bereien txabulatara bideak, behar dituzte mendiak garbi eukitzia, behar dituzte osasun gaiak zaintzia, eta guzti horren ondorioa da hemen azaltzen den produktu hau ez dator zerutik mana bezala, ez? Eta nik uste dut behin eta berriz esan beharra daukagula, ez? Eta benetan hori ikusten baldin bada eta guk beste generazioei transmititzen baldin badiogu, hemen danak esan duten bezala, ez? Azken batean horri lagundu nahi baldin bazaio, laguntzeko modurik onena da produktu hori konsumitzea. Ez jun eta ze azoka politia dan esan, eta gero etxeakoan supermerkatutikan erosi gauza merkeak eta etxera jun eta hua jan. Ez, jun, ikusi, disfrutatu eta bertan erosi. Eskerrik asko eta beste bate arte.